Hau pagaizo, bideo honetan saiatuko gara mol kontzeptua azaltzen. Bideo bat baino gehiago behar izango dugun kontzeptua azaltzeko, baina hau izango da lehenengo bideo. Ikusten dugunez, nitrogeno molekula bat hiru hidrogeno molekularekin lortzen dute bi molekula amoniako. Ikusten dugunez, hemen aurrean dauden koefiziente estekiometrikoak adierazten dute zenbat, kasuetan bat bi eta hiru, kasuetan bi, eta gero hemengo azpiindizek adierazteko dute molekula bakoitzaren egitura nolakoa. Zenbaki hauek, koefiziente estekiometrikoak, esaten digute zein proportziotan egon behar diren molekula substantzia hauek ba erreakzio kimiko hau bete dadin. Ongi da, baina hau guztia ari da izaten maila molekularrean. Eta zer gertatzen da maila molekularrean? Ba bueno, ba gutxi gora bera, atomo bat, edo gogoratu molekulak azkenia dira atomo batzuen ba, batura, ezta? Gutxi gora, atomo baten masa izango da 10^-7 kilogramo ingurukoa. Hortik, horri inguruan ibiliko da. Eta, klaro, zientzialdien entzako oso zaila da horrelako unitatekin aritzea. Azkenean, jo, imaginatu, ba, gu normalean, ba, erreakzio kimikoetan edo laborategian esperimentuak egiterakoan, gramoak eta kilogramoak erabiltzen dira. Horren bezalako zenbaki txiki txikia esan daiteke erabili. Gainera molekula dira materiaren ia zatirik txikiena eta bueno, haiekin ezin gaitezke aritu, bale? Behar dugu asko zere handiagoa. Honi, molekulei, atomoei eta hori guztia ditzen zaio mundu mikroskopikoa. Eta guki, bueno, mola zertarako erabiltzen da, ba, mola ulertu behar duzula dela kontzeptu bat, erabiltzen dugula mundu mikroskopikotik mundu makroskopikora salto egiteko erabiltzen dugun, ba, tresna edo. Orain pentsatu behar dugu gauzatxo bat, nahiko ulergarria dena. Nik baldin badakit, atomo batek, honelako masa daukala, gramotan idatzite izango dela, 10^-24 kilogramo, gramo parkatu, 10^-24 gramo, bale? Ba, nik baldin badauzkat, 10^-24 atomo, bale? Zenbateko masa izango du hori gutxara bera? Ba, bueno, azken ikusten baldin muzue, atomo batek 10^-24 gramo baldin baditu, 10^-24 gramo, ba, izango da gutxi gora bera gramo baten ingurukoa. Bueno, azkenean, bat zenbaki ez aditin porta da, gramo bat, bi gramo, iru gramo, horren ingurukoa. Eta horrekin ja zientzilarik aldute lan egin. Orduan, ulertu behar dugun lehenengo kontzeptua da, 10^-24 zenbaki hau edo inguruko honek, egin dezakena da salto egin mundu mikroskopikotik mundu makroskopikora. Azkenean, behar izango ditugu, behar izango ditugu, honen inguruko molekulak salto egiteko mundu mikroskopikotik mundu makroskopikora. Hau da, maila teorikoan, zelan gertatzen diren erreakzio hauek, eta mundu makroskopikoan da, ja guk erabili alditugun, ba, pipeta batean edo probeta batean, baina gramoak eta horrelakoak erabili alditugu. Bale, eta zelan egingo da hori. Badakigu proportzioetan nitrogenoa eta hidrogenoa, ba, gu daukagu nitrogeno eta hidrogeno. Bale, orduan, gu dakiguna da urrengoa. Nitrogeno molekula bat erlazionatzen dela hiru hidrogeno molekular. Hiru hidrogeno molekularekin, ezta? Bale, ba, gu demagun daukagu horrelako ontzi bat, bale? Eta hemen beste ontzi bat. Gu badakigu hemen sartzen baldin badugu. Barkatu, hau dira hemen. Ni hemen sartzen baldin badut nitrogeno hiru molekula. Azkenean hemen sartzen ditu dela bat, ezta? Berdina. Ba, demagun, bat jarri beharrean, ba, jartzen dudala beste bat, jartzen dudala beste bat, jartzen dudala beste bat, jartzen dudala beste bat, bale? Azkenean jartzen dut, ba, 10^-54 inguru molekula. Pillo bat, bale? 10^-54 inguru. Ba, hemen izango genituzke gutxe gara, iru bider amar, bueno, gutxe gara bera ez, hemen 10^-54 baldin badauzkat, hemen iru bider 10^-54, ezta? Proportzioa bat iru delako, ezta? Eta dakiguna da, 10^-54 hemen komentatu duguna, salto mikroskopikotik makroskopikora egiteko mundu makroskopikoan, hau, ontzi hau, pisatuko duela gramo. Gramoak, ez dakigu zenbat, baina gramoak. Egun gramo, bos gramo, 0,2 gramo, baina gramotan urtu izango dugu eta gramotan aritu algara.
Beraz, zenbaki bat egon bardu, zeinek egiten dugun saltoa mundu mikroskopikotik makroskopikora, eta, ba, printzipioz izan bardu, 10^54 ingurukoa. Vale, zenbaki hori, bueno, zenbaki justo bat da, eta ditzen da Avogadroren zenbakia, eta honako balioa dauka. Vale, NA da, honela ditzen da, Avogadroren zenbakia, 6,02 bidera 10^53. Zan dugu, 10^54 inguruan egon barzela, bueno, da, 6 bidera 10^53. Vale, azkenean, mundu mikroskopikotik mundu makroskopikora salto egiteko, azkenean, honen inguruko edozein zenbaki balio digu. Azkenean, maila molekularretik, ba, gramoak eta erabiltzen dituen maila batera salto egin aldugulako. Beraz, baina zenbaki honek berezitasun bat dauka, urrengo bideoan esalduko dugu zergaitik den zenbaki hau. Ze albideetuko ditu, honekin ahal izango ditugu egin gauza askoz errezagoak. Urrengo bideoan justo esalduko dugu zergaitik den balio hau, eta edo ez, 3^53, edo zergaitik ez den 10^54, eta justo zenbaki hau. Vale, eta zer da mol bat. Vale, ba mol batean daude NA partikula. Aurrengo bideoan, azalduko dugu asko sobetoz esan nahi duen, baina izateko lehenengo ideia. Mol bat da kantitate bat, azkenean, zuk arrautzak erostera zoa zenean, ezketen duzu dozena bat arrautza, ezta? Ba, dozena dira 12. Ba, mol bat dira 6,0, ezkatzen baten bauzu, mol bat arrautza, izango ziren 6,02 bidera 10^53 arrautza. Baina, gara, goi, pio bat izango liratezke. Orduan, ba, NA partikula, oso gauza txikiak, aldi askotan batzen dituzunean zer lortzen duzu, ba zerbait ba normala ertaina guk erabili aldugun mailan. Orduan, hemen sartzen baldin, bueno, ba molekin arituko gara eta salduko dugu zelan orain arte aritu garen esaten, ba hemen daukagu mol bat, hemen molekula bat, hemen hiru molekula, ezta kutsatxoena edo hemen bi molekula, eta ahal izango dugu salto egitea molekuletatik moletara. Kontuz, mol idatzita ez da molekularen laburpen bat, ez gauza oso guztiz ezberdina da, bale? Orduan hemen, erreakzio kimikoetan bat, iru eta behi ikusten dugunean, pentsatu aldugu horrela, oza, iru ditxoekin, ez genan molekula bat, iru molekula edo bi molekula, edo ahal izango dugu pentsatu daukagula mol bat NB, hemen ditugula iru mol HB, eta hemen bi mol, NH3, gogoratu zelako zenbaki handia den mola izatea, esan dizudana, horrela kontzi batean sartzea, ba 6,02 bidera 10^53 aldiz molekula berdina.